Kaixo eta ongi etorriak, bertzegun batez, Unat magazinera gaur martxoaren 28 dugu, asteartea eta gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu hemen. Kasu honetan, maiatzaren 28ko hauteskundei pixkatxo bat begira jarriko gara eta kontu politikoak, hautagai politikoak ekarriko ditugu Unat platora. Lehenik eta behin, Laura Aznal izanen dugu hemen gurean, magazinean gaurkoan, EH Bilduko, Nafarroko gobernurako hautagaia, zerrendaburua, eta ezagutuko dugu alde batetik Laura bera nor den eta zein den bere proposamena eta bere ikuspegia, hemen Nafarroako errealitate soziopolitikoaren inguruan. Bigarren elkarrizketan, bertze hautagai batekin, kasu honetan, berako hautagaia UPN alderdiaren partetik, kasu honetan, Josu Igoa, izenekoa, 22 urtekoa gainera gaztea, ezagutuko dugu, nola ulertzen duen berak politika eta nola ulertzen duen berako egoera. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko dukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 850 urtean bikingoek Paris arpilatu zuten ziur asko Ragnar Lodbroken aginpean eta erreskate erraldoia eskatu zuten alde egitearen truke. 1933an Alemanian legebiltzarrak diktadorearen ahalmenak eman zizkion Adolf Hitlerri, eta 1939an Espainiako Gerra Zibilean Francisco Franco generalaren indarrak Madril hartu zuten, 4 egun beranduago Gerra Zibila bukatuko zen. 2008an 8,7 graduko lurrikara Sumatrako kostaldean. Gaurko lerroburu nagusiak. Vicente Mado psikiatra oian Iturbide Maria Aranzadi Fundazioko zuzendaria Alfredo Sanzol antzerkigile eta zuzendaria Antonio Eslava grabatzailea Iñaki Perurena harri jasotzailea Patxuka de Miguel emagina eta Judit Torrea kazetariak Carlos Hirugarrenaren gurutzea 2023ko saria jaso dituzte. Turismoko zuzendaritzak areagotu egingo ditu San Ferminetako ostatu klandestinoen ikuskapenak. Jauzieko sozialak Aralar zaindu dezagun plataformako kidekin batera Aralarko Parke Naturala zeharkatuko duen gasbide proiektua salatu dute. Hezkuntzak lanbide heziketako zikloetan 28% igoerarekin itxi du legegintzaldian. Nafarroko larrialdietako zuzendaritza ordetzak San Francisco Javier zentroak txantrean dituen instalazioetara leku aldatu du bere behin betiko egoitza. Sakanako autobus zerbitzu publiko berriak maiatzaren hasieran jarriko dira abian, Irurtzun eta Alsasun erreferentziako herri gisa. Nafarroko gobernuak udalerrietako justizia bulegoaren proiektu pilotua jarri du abian Zangozan. Lehen hezkuntzako eta hezkuntza bereziko 1700 ikasle baino gehiagok parte hartzen dute aurten udalak ikastetxe publiko eta itunduetarako antolatu dituen antzerki lantegietan. Malerrekako euskarazko irakurle taldeak solasaldia izanen du Arantxa Urreta Bizkaia idazlearekin. Ea, zer dagoen agenda kulturalean? Asteartean, zinema eta zientziaren ziklo honen 6. edizioan zenbait film eskainiko dira jatorrizko hizkuntzan euskarazko azpitituluekin. Haien artean, Marrazoa, Juan Ignacio Pérez Iglesiasen aurkezpenarekin. Golen Baiona zinema aretoan atxaldeko 7etan. Eta Loreak Belaunetan kulturaren 7 ahots gazte dokumentala eskainiko dute Kondestable jauregian atxaldeko 7:30. Asteazkenean berriz, Irriziklo 23 umore zikloaren barne, Magma Mia, bakarrizketa, Beatriz Egizabalen eskutik. Nafarroko antzerki eskolan atxaldeko 7etan. Eta Lurra esnatzeko ipuinak, ipuin kontaketan, egonen da Maitane Perez. Bere eskutik izanen ditugu ipuine hauek aitzeko plazerra, 4 eta 8 urte bitarteko aurrentzat zuzenduak, Arrosadiako liburutegi publikoan 6etan. Hortzegunean, Prospektus, Bitae, Gontzal Uriberen antzeslana. Karrikirin, nano antzerki aroaren eskutik izanen da atxaldeko 7:30. Larun batean, Naia eta Neo, ezusteko bisita, izeneko euskarazko txotxongiloak izanen ditugu Mendillorriko Zibiboxean, 6:30 7:30. Eta igandean, Ilargirantz filma. Zizur Nagusiko Kultur Etxean atxaldeko 6etan, sarrerak 3 eurotan,
Baratza Bang Bang antzerkia Nafarroko Antzerki Eskolan 6etan, eta Pascal Irigoyenen eta Maia Iribarneren Bainolet filmaren aurkezpena eta bukaeran kontzertu txiki bat eskainiko dute, atxaldeko 7etan Laban. Goazen orain, egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen kasuan soldatak 4,6 dira Nafarroan, baina KPI-aren azpitik jarraitzen dute. Ostirala arte zuzendutako 83 hitzarmenek 74.000 langile ingururi egiten diete mesede batez bertzeko igoera hori. Aragoik bakarrik gainditzen du foru erkidegoa 0,5 Aragoik bakarrik gainditzen du foru erkidegoa 0,8 batekin. Inflazioa 6,3an amaitu da joan den hilabetean. Argazkian Foro hirian parte hartzen duten zenbait pertsona eta izenburuan mugikortasun iraunkorra herriberan. Berri gehiagotan, Sánchezek profil politikoak aukeratu ditu 2 ministerioetarako, UPNek 12 eserleku lortuko lituzke, EITB-ren inkesta baten arabera. Diario de Navarraren kasuan lerroburu nagusian, Nafarroko enpresariek erakargarritasuna berreskuratuko duen eredu fiskal berri bat eskatzen dute. Zen, Adefan eta Nafarroko ganberak lehiakortasunaren galeraz ohartarazi dute. Izenburuan Carlos Hirugarrenaren gurutzeta osasunaz, kulturaz eta kazetaritzaz betea. Gobernuak 7 sariak banatu ditu Nafarroaren garapenari egindako ekarpen nabarmenagatik. Azkenik, Sánchezek profil baxua aukeratu du Darias eta Marotoren ordezkapenerako. Héctor Gómez Industria eta Jose Manuel Miñones osasuna sartu dira. Gara egunkarian lerroburu handi batean Eskribaren planak ezartzen du zer kobratuko duten mutualitateek baja arruntengatik. 70 euro kontsulta bakoitzeko, hori da mutualitateek kobratuko dutena Espainiako gobernuak proposatutako hitzarmena indarrean sartzen den tokian, lan baja arrunten kudeak eta mutualitatei oparitzen diena. Argazki handi batean Humza Yousafe. Izenburuan, Humza Yousafek hartuko du Sturgeonen lekukoa. SNP-ko bozketa uste baino estuagoak irabazi ditu Eskoziako osasun ministro Humza Yousafek. Bertze izenburu batean, Elordi eta Zabaleta pilotarien hitzak, ea Xabiri txapela eskaini diezaiok egun. Eta azkeneko berrian, Erkorekaren suhiltzaileen legeak bermatzen du Arkautek LEP-ak diseinatzea. Berri egunkarian apirilaren 8ean irekiko dute Bizkaiko Supersur saihesbidearen bigarren zatia. Zabalduko den errepide parteak 4,7 kilometroko luzera du eta AP78 autobidearekin lotuko da Betelurin. Aldundiak adierazi du EPen eta aurrekontuen aurreikuspenak bete dituela. Argazkian Humza Yousaf, atzo Edinburgon, eta izenburuan Humza Yousaf SNP-ren lider berria. Osasun ministroak lehia estua izan du Kate Forbes finantza ministroarekin. Militanten 152 egin dute Yousafen alde eta 158 Forbesen alde. Gaur aurkeztuko du hautagaitza Eskoziako gobernuburu izateko. Azkenik, Netanyahuk erreforma judiziala atzeratzea erabaki du protesta jendetsuen ondoren. Eta Euskal Herria irratian, lehenengo berrian Sugoi Etxarri, Euskal Herrian Euskaraz taldeko kidearen hitzak. Ofizialtasunarena izan behar da datorren legegintzaldia. Euskararen ofizialtasuna agenda politikoan txertatzeko mobilizazioak eginen ditu Euskal Herrian Euskarazek apirilean eta maiatzean. Albokoan Iruñeko oposizioak Sanduzelaiko biribilgunearen arazoa konpontzeko bide orria eskatu du premiaz. Azkenik, emakumeen genitalen mutilazioaren inguruko mitoak desmuntatzen saiatuko dira aste honetan Iruñean. Gaurko eta biharko eguraldia, gaur hego haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak asko ikoko dira. Horregatik egunaren hasieran hotz eginen duen arren egunaren erdiko orduetan giroa udaberrikoa izanen da. Horrez gain eguzkia izanen da jaun eta jabe, zeruan goi-hodei batzuk, baino ez direla agertuko. Asteazkenean temperatura gora eginen du berriro eta giroak udako itxura hartuko du. Batez ere Kantauri isurialdean, hor izango baita hego haizearen eragin handiagoa. Haizea indartsuagoa izanen da bolada oso gogor batzuekin mendi inguruetan. Eguraldiak ildo beretik jarraituko du eta eguzkia gailenduko da berriro, tarteka erdi mailako deiak eta goi-hodeiak agertu arren.
Temperatura minimoak ere igo eginen dira eta ez du izotzik eginen barnealdean. Badirudi erraten genuen moduan, hasieran aurre kanpaina hasi dela, kanpaina ofiziala ez, hemen ari ginen lehenago kamaratik kanpo solasean, kanpaina bakarrik maiatzaren 28 horren aurreko 2 asteetan egiten alda soilik, baina badugu guk aukera joateko ezagutzen pixkat. Hementxe, Nafarroan ze hautagai ditugun, zein diren bai utaletako eta bai Nafarroko gobernuko hauteskundeetarako hautagaiak, eta gaurkoan izanen dugu aukera horietako bat, aizu, lehendakaria izan daitekeena ere ezagutzeko kasu honetan, EH Bilduko hautagaia, Laura Aznal, eta ezagutuko dugu, beran orden, eta baita ere, zer den, pixkat defenditzen dutena, zein den haien programa eta haien proposamena. Beraz, lehenik eta behin agurtu, atxaldeon, Laura, eta mil esker gurean egoteagatik. Arratsaldeon, plazera handia benetan hemen egotea. Laura, nahiko genuke, lehenik eta behin, pixkat zu gehiago ezagutu, horre egon zinen, aurreko legegintzaldian ere bai, parlamentuan lanean, zerrendetan, aurten zerrenda buru, beraz, lehenik eta behin, Laura Aznal, nor da? Begira, Laura Aznal Iruñeko emakume bat da, 51 urte ditut, Iruñan beti bizi izan naiz Kataluniara joan arte. Ekonomia ikasi nuen nupen, lehenengo promozioan, oso harro nago, hori esateaz. Esan bezala, Kataluniara joan nintzen lan egitera, hor eman nituen 3 urte. Eta gero ona itzuli nintzen, orain Ezkabarten bizi naiz, Arren bizi naiz. Volkswagenen lan egin dut 20 urte baino gehiago, finantzazen arloan, gero logistikan erosketetan, gero kalitatean ere. Eta 2015ean sartu nintzen Ezkabarteko udalean zinegotzi bezala. Euskal Herria Bildutik proposatu zidaten eta Euskal Herria Bilduren proiektuaz sinesten dudalako, ilusioarekin onartu nuen, horrela hasi nintzen pixka bat politikan, eta esan bezala, zuk diozun moduan, hau da nire lehenengo legegintzaldia Nafarroko Parlamentuan, ia 4 urte egon naiz hor, oso esperientzia interesgarria, ni benetan oso harro nago Euskal Herria Bildurekin gure proiektua partekatzeaz, eta zerrendaburu izateko, onartu nuen ere ilusio handiarekin, gogoarekin, eta sinetsita nago gauza handiak egingo ditugula, bai. Laura, beti ibilizara politika munduan edo nola baitere kezka sozialen inguruan, edo izan zen pixket Bilduren aritik hasi zinela hurbiltzen mundu honetara? Mundu sozialetan bai, esan nahi dizut adibidez, nik baditut 2 alaba eta beti eskolan gurasoen elkartean egon naiz, gero auzoan ere, lan egin dut, herrian ere, baina politikan, esan bezala, 2015ean hasi nintzen Euskal Herria Bilduren eskutik, bai. Lehen, politikan ez nengoen hain, esango nuke hain serio sartuta, bai, horrela hasi nintzen Ezkabarten. Eta esango dizut, udal batean asko ikasten dela, oso eskola ona dela, eta herritarrengan hain hurbil dagoen instituzio bat dela, oso esperientzia polita ere, udalarena. Kasu honetan, aurten hautagaia, zerrendaburua, hori, Laura, gure artean nola hartzen da marroi bat bezala edo hartzen da ilusioz? Alde batetik, ardura oso handia da, oso handia. Konpromisoa erraldoia, baina ilusioarekin ere. Nik uste dut Euskal Herria Bilduk argi utzi duela, gauza garrantzitsuak egin ditzakegula eta proiektuan sinesten dudalako, ez zitzaidan asko kostatu jakinda
Marroia ez nuke esango, baina oso ardura handia dela eta oso konpromiso izugarria dela. Baina gogoarekin egingo dut eta ilusioarekin egingo dut, bai. Gozen sartzera ongi baderitzuzu, Laura, mamian, bizket, zuen proposamen politikoan, lehenik eta behin, balorazio bat errepikatu duzue, nolabait ere, gobernu horren parte izateko aukera hori, nola baloratzen duzue legegintzaldi hau, zer ikusten duzu, egon dela demagun positibotzat, eta non ikusten dituzu hutsuneak egon direla? Gobernuaren diskurtsoan beti ikusten ari gara, edo ikusi dut, autokonplazentzia gehiegi eta anbizioaren falta. Hori argi eta garbi esan behar dut. Esaten dutenean adibidez, osasungintzaren legegintzaldia izan dela, nik uste dut errealitatearen oso urrun dagoela diskurtso hori. Gure ekarpenak garrantzitsuak izan direla, bai, balantze orokorra positiboa izan dela, ere. Baina gobernuan ikusi dugu anbizioaren falta. Bai osasungintzan arloan, bai autogobernuaren arloan, bai euskararen politiketan, politika linguistiketan, eta gobernu honetan ikusi dut ere pitzadura handiak egon direla taldeen artean, eta hori argi geratu da. Esan genezake etxe bizitzaren legearekin gertatu zen, hezkuntza politikan ere eta politika linguistikan. Ez da izan oso formula eraginkorra gaurko gobernuarena. Guk uste dugu badaudela beste gobernu formulak irekiagok, kooperatibagok, eraginkorragok. Beraz, autokonplazentzia gehiegi eta anbizioaren falta, esango nuke, hasiera batean. Utzi du izatetik, Laura, aldaketaren gobernua? Nola? Utzi du izatetik aldaketaren gobernua, gobernu honek? Gobernu honek aldaketaren inguruan ez du izan anbizio gehiegi. Esaten dizuna, autogobernuan, politika linguistikan, osasungintzan arloan, etxe bizitzan arloan, fiskalitatean, lan handia daukagu aurretik eta nik uste dut anbizio gehiagorekin Nafar herritarrok irabaziko dugula askoz gehiago. Alde batetik, legegintzaldi honetan galdu da aukera bat aldaketan sakontzeko eta elkarrekin lan egiteko amankomunean daukagun lehentasunetan. Proposatuko dizut, Laura, orain gai batzuk bizket hartzeko temperatura ikusteko zuen proposamena nondik joaten diren, lehenik eta behin ikuste dut azken aldian pilpilean dagoen kontu hori, osasungintzarena, hor ikusi dugu, orain nahi zuzen ere, uste dut joan den astean sinatu zenituzten akordio batzuk, sindikatuekin, eta, dirudi hor aldaketa batzuk egon direla, baino, adibidez, Komisiones Obrerasek eta SAEK kritikatu dute hor egin dituzuen akordioak oso eskasak direla eta ez dela apenas hobekuntzarik lortu bai langileen baldintzetan eta bai osasungintzak dituen arazoietan, itxaron zerrendetan eta nola ikusten duzu kontu hau? Nik uste dut osasungintzan, Nafarroako osasungintzan badaukagula arazo estruktural handi bat. Normalean, erabili dute pandemia aitzakia bezala, baina gobernu honetan aukera galdu eginda neurri eraginkorragoak hartzeko. Gero, akatsa izan zen, sindikatu medikoarekin bakarrik negoziatzea. Hartu zuten sindikatu medikoa interlokutor bakar bat bezala, eta horren ondorioz atera dira beste arazo batzuk. Lehenengo arreta dago erabat gaizki zerrendak daude egoera larri batean. Eta akatsa hori egin ondoren atera zen beste batzuk. Nik uste dut, adibidez,
espezialisten eta pertsonalaren soldatak bai izan dela arazoa, haiek galdu zuten duela urte asko erosteko ahalmena handia, hori berreskuratu behar da, plantillaren estabilizazioa guztiz beharrezkoa dela, baina gure ekarpenak osasungintzan, legegintzaldi osoan eta aurrekontuetan egin ditugun akordio guztietan oso garrantzitsuak izan direla esan behar dut. Bai lehenengo arretan, bai kontratatzeko espezialistak, bai azpiegituran, eta aurrera pausoak eman dira, baina nahikoak ez dira izan, eta hurrengo legegintzaldirako badaukagu oso lan garrantzitsua egiteko osasungintzaren arloan. Batez ere, osasungintza zerbitzu publiko bat ulertuta indartzeko. Ezinezkoa da, edo begira, deitzen dugunean medikura, aste bat itxaron behar dugu, edo ebakuntza bat egiteko zenbat hilabete itxaron behar ditugu, hori ezinezkoa da. Eta batzutan ez da bakarrik diruaren kontuarengatik, da kudeaketarengatik. Gobernu honek ez du ongi kudeatu osasungintzaren arloan, eta batzutan bakarrik partxeak jarri dituzte. Eta gero, Madriletik etorri diren mezuak, literalki jarraituz, hori dena ez da hobetu osasungintza, eta oso erronka potolo daukagu datorren legegintzaldirako osasungintzan. Batzuentzat, nik entzun dudan nire ingurutik eta herritar batzuei, nahiko haserre zeuden nola igo zaien soldata, 400 eurokoa. Medikuei, badirelik, personak soldata aski bajuak badituztela, ez dakit, hori konkretuki neurri hori nola baloratzen duzuen, hau da, beharrezkoa zen, medikuen soldata igotzea, haiek nahiko soldata handiak kobratzen dituztenean, edo nola baitere bertzen onbaiten jarri behar ziren fokuak eta neurriak. Osasungintza da oso zabala, eta osasungintzan ez dute bakarrik lan egiten medikuek. Badaude erizainak, badaude administratiboek, badaude zeladoreak, eta pentsatzea bakarrik arazoak dituztela medikuek, hori ez da zuzena hasteko. 400 eurokoa, nik ez dut esango ez dela beharrezkoa, ziur baietz, beti soldata duinak beharrezkoa direlako zerbitzu publiko bat indartzeko kasu honetan osasungintza. Baina ez da bakarrik soldaten kontua, eta ez bakarrik medikuen soldatak, kudeaketarena funtsezkoa da. Eta ez da bakarrik diruaren kontuarengatik osasungintza dagoela egoera honetan. Soldata duinak funtsezkoak izango dira, ez bakarrik medikuentzat, baizik eta pertsonal guztiontzat, baina kudeaketako momentuan lan handia egin behar da oraindik. Eta nik uste dut urrun gaudela. Bertze gai bat ateratzearen, mai gainera, Laura, despopulazioaren kontua Nafarroaz ari gara solasean, batzutan badugalako Iruña zentrismoren sesgo moduko bat ere bai, eta Nafarroan badirudi, badugula arazo hau ere bai, batez ere eremu batzuetan, adibidez Pirinio eta Aurre Pirinio eremu horietan badugu populazioaren gainbera bat, badakit gai erraldoia dela, Laura, baina zein errango zenuke dela nolabait ere hor hartu behar den neurri nagusia don zer da egin daitekena? Begira, nik egin dut bira bat Nafarroa osoatik, eta egon naiz herri askotan, eta askotan jasotzen dugu kezka berdina, despopulazioaren inguruan. Zerbitzuen falta, etxe bizitzaren politikan, osasungintzan. Arazoa da, zuk aipatu duzun zentrismo hori. Adibidez, etxe bizitzaren politikan normalean begiratzen du beti Iruñara. Eta herrietako errealitatea oso ezberdina da. Garraioekin, adibidez, askotan entzun dugu bira honetan. Batzutan oso zaila da Iruñara etortzea. Osasungintzan herri
askotan ez daukate pediatrarik, adibidez. Gero, jende nagusiarako herri batzuetan ez dago estadenda bat. Garestia izango da eta behar dituzten funtsak oso handiak izango dira, baina politikak guztiz aldatu behar dira. Eta ezin dugu dena Iruñan eta Iruñ herrian zentratu. Badago beste Nafarroa, lehenengo sektorean adibidez, badaude arazo asko ere, eta etxe bizitzaren politikan, osasungintzan politikan, bermatu behar dira zerbitzu guztiak Nafar guztiontzat. Eta hemen ere oso urrun gaude. Gero, jende gaztea ez dauka aukerarik haien herrietan geratzeko. Enpleguaren faltarengatik, etxe bizitzaren faltarengatik, edo da oso arazo. Eta ez da bakarrik Pirineoetan gertatzen, atzo bertan egon nintzen Sakanan eta Sakanako herri batzuetan berdina gertatzen da, Lizarraldean ere. Ahalegina handia izan behar da eta esan bezala zerbitzu guztiak Nafar guztiontzat bermatu behar dugu. Ematen du, orain prestatu dutela borradore bat, lege baterako despopulazioaren legearen inguruan, baina batzuek pentsatzen dute aurre kanpainan gaudelako, besterik ez, baina lana oso serio eta oso garrantzitsua daukagu aurretik. Beste kontu bat hemen xaloan, normalki interesatzen zaiguna edo onditz kezkatzen diguna eta da jasangarritasunaren kontu hori ez, horrekin zer ikusia duena, eta hor galdetu nahi nizu, nahi zuzen ere, zuri hurbiletik ukitzen dizun gai bat, eta da Volkswagenena, ezta? Hor egon da, orain inbertsio ikaragarri bat, Nafarroko historiako inbertsio handiena, okerrezpanago ez, enpresa batean, behintzat, 1.000 milioitik gorako inbertsioa, landabenen, auto elektrikoak egiteko. Eta galdetu nahi nizun, ea hori ze puntutaraino den jasangarria eta ze puntutaraino den jarraitu beharreko bide horria emisioen murrizketa horiek lortzeko, ez? Eta pentsatzen nahi zuzen ere, Bilduk aurkeztu duela trantsizio energetikorako plan bat, eta bertan aipatzen du 2050erako, ehuneko 50%ko energiaren jaitsiera, ez? Etorri beharko zela. Orduan, nolabait ere sustatu daiteke, garraio pribatu hau, nahiz eta elektrikoa izan, eta aldi berean, lortu Nafarroa jasangarri bat? Hasteko, esango nuke Volkswagenek egin duen inbertsioa... Espera, Laura? Volkswagenek egin duen inbertsioa hemen Nafarroan pozgarria dela, enplegua mantentzeko, baina inbertsio hori egin behar zuen bai ala bai. Bere jarraitzeko aukera, bermatzeko enpresa bat bezala hemen Nafarroan, eta jakinda Nafarroako enpresarik iaia garrantzitsuena dela. Gero, trantsizio energetikoa ez da 300.000 errekuntza ibilgailua, 300.000 kotxe elektrikoekin ordezkatuz. Hori ez da trantsizio energetikoa. Eta nik uste dut beste mugikortasun aukerak garatu beharko ditugula, garraio kolektiboa bultzatu beharko dugu, eta guztiok badakigu kotxe elektriko bat ekoizteko behar ditugula lehengaiak eskasak direla, eta sortzeko konponente horiek hitz egin dezagun bateriez inguruan edo litio edo kobalto, gasen isurak beharrezkoak dira ere. Beraz, trantsizio energetikorako bidean ez da konponbidea, kasu honetan hemen Nafarroan 300.000 auto elektrikoak ekoiztea, hori ez da. Aldaketa etorriko da, eta nik uste dut industrian oso aldaketa sakona beharrezkoa dela. Beste aldetik, orain entzuten ari gara, kotxe elektrikoa
etorkizuna izango dela, baina ja hitz egiten ari dira beste konbustible motatakoz. Konbustible sintetikoz eta beste aukera bat. Nik uste dut kotxe elektrikoa izango da epe zehatz baterako irtenbidea, baina ez behin betiko irtenbidea eta ez behin betiko aukera. Gero, etorriko dira beste mugikortasun aukerak eta han sakondu behar dugu. Batez ere, hori, garraio pribatuak murriztu beharko dugu, bai, ala bai, jasangarria ez delako eta etorkizuna ez delako, baina uste dut aldaketa asko ikusiko ditugula datozen urteetan eta ez daukagu denbora asko, jakinda baditugu helburu oso potenteak aurretik, Europako helburuak isuriak murrizteko epe zehatz batean eta epe motz batean. Hala ere ikusiko ditugu aldaketa sakonak, bai. Gai haunditik gai haundira noa, baina bertze bat, zeinak bat duen, zer ikusi hain zuzen ere, enpleguarekin eta jasangarritasunaren arteko, nolabaiteko talka horrekin, da agroindustriaren kontua, ez? Nafarroan lanpostu handi sortzen dituena, batez ere industrian, ez? Elikagaien bai ekoizpenak eta bai prozesamenduak, ezta? Eta horren galdetu nahi nizun ere, hortik, hau da, agroindustria modelo intentsibo hori ere bai gutxitu behar da Nafarroan? Hori bizket alboratzen joan behar gara? Nik uste dut toki guztietan. Gai honen inguruan gertatzen da automobilgintzaren arloaren inguruan. Pandemian argi geratu zen 0 kilometroko produktuak askoz jasangarriago direla, beharrezkoak direla, eta hemen Nafarroan baditugu aukera pila elikadura jasangarria soberana eta sostengarria lortzeko. Aukera pila ditugu eta aprobetxatu behar ditugu aukera horiek. Ja, badakigu nola sortzen den agroindustria hori intensiba, ze eragina duen bertako lurraldetan, enpleguetan ere, eta aipatzeko moduan, begira Herrigoraren proiektua, hori bai dela proiektu jasangarria, bertako proiektua, eta hurbiltzen zaigu elikadura soberanara, hemengo ekoizlekin, 0 kilometroko produktuekin. Eta, bueno, ja, osasuntsuak direla produktu horik ere kontuan hartu behar dugu. Etorkizuna badator beste aukerenetan oinarrituta. Eta kasu honetan elikadura oso garrantzitsua da eta lehenengo sektorean eragin handia dauka. Nik uste dut jendeak, eta pixket gehiago hauteskunde begira, lotzen duela EH Bildu neurri sozialekin, ezkerrarekin, ezker muturreko batekin, kasu handizetan, pertzepzio sozialetan, baino ez bakarrik, kasu honetan lotzen da baita ere independentziaren auziarekin. Orden galdetu nahi nizun, Laura, Nafarroan independentzia aldarrikatu behar dugu? Alde batetik, gure ekarpenak eta gure proiektuan gizarte eskubidetan zentratuta dago. Eta lortu ditugun lorpenak, beti gizarte eskubidetan zentratuta egon dira eta nik uste dut gure lorpenekin Nafar herritarrok irabazi dugula beti. Beste aldetik, autogobernuan sakondu behar dugula, baina zergatik hemen hartzen baditugu erabakiak eraginkorragoak direlako eta jendeak irabazten du. Aipatu dezakegu, azken asteetan trafikoaren eskumenaren transferentziarekin, baina pandemian ikusi genuen hemen hartzen badugu erabakiak jendeak irabazten du. Guk ezagutzen dugu inor baino hobeto, hemengo realitatea zein den eta hemengo potentziala zein den, ez dela txikia, Nafarroan,
eta aukera asko irekitzen dira hemen hartzen baditugu erabakiak. Baina arlo guztietan, bai osasungintzan, bai funtzio publikoan. Horregatik, legegintzaldi honetan ikusi dugu autogobernuaren inguruan anbizioaren falta eta guk lan egiten jarraituko dugu lorpena gehiago edo konpetentzia gehiago izateko hemen Nafarroan, Nafar herritarron mesedetan. Horregatik, hori da bidea argi daukagu. 28an ikusiko da zer gertatuko den guzti honekin. Zuek erabili duzuen leloa EH Bilduk abante da, ez? Bueno, batez ere hitz horrekin, eta badirudi hauteskundetan ere hori gertatuko dela, nolabait ere pixkat aurrera egingo duela, ez? EH Bilduk eta bozketan aurreko legegintzaldiarekin alderatuta hobe, ez? Emaitza hobeak lortuko dituela. Baina orokorrean badirudi bloke aski antzekoak ez mantenduko direla hauteskunde hauetan, behintzat inkestek diotenez. Kasu horretan, Laura, zer egingo du EH Bilduk berriro ere, emango dio gobernua PSN-eri? Orain ikusten ari gara inkesta asko, eta nik uste dut hemendik aurrera ikusiko dugula egunero inkesta berri bat. Inkestak dira, guk ematen diegu inkestei daukagun balorea, gehiagorik ez, baina argi dago Euskal Herria Bilduren joera eta Euskal Herria Bilduren espektatibak onak direla. Nik uste dut Euskal Herria Bildu determinantea izango da, orain, baina askoz determinanteago eta eskuinaren politikei aurre egiteko funtsezkoa eta beharrezkoa izango dela Euskal Herria Bildu, eta nik uste dut guztiek dakite hori eta argi daukate hori justu. Jendeak hitz egingo du, maiatzaren 28an, eta handik aurrera ikusiko dugu. Handik aurrera ja izango ditugu datu batzuk mailaren gainean, eta ikusiko dugu ze eszenatoki agertzen den, ze aukerak irekitzen diren, eta hori dena baina lehendabizi Nafar herritarrek hitz egin behar dute, hori gertatuko da maiatzaren bukaeran eta ikusiko dugu. Argi daukagu zein den gure asmoa, beti Nafar herritarron mesedetan lan egiten jarraitzea, eta determinantea izatea guk uste dugu eskuinaren politikei aurre egiteko Euskal Herria Bildu da aukera hoberena. Bai Iruñan, bai herri askotan eta bai Nafarroan. Badirudi Vox sartuko dela parlamentuan? Atzo irakurri genuen badaukatela zerrendaburua hautagaia parlamenturako. Ikusiko dugu zein darrarekin sartzen den, ea ote sartzen den, baina nik uste dut berri ona dela eskuina hain banatuta, hain bereiztuta egotea. Argi geratzen da hemengo eskuinak, hemen Nafarroan ez daukate proiektu politikorik. Eta jarraitu behar dugu lan egiten, aldaketan sakontzeko eta beste politikak egiteko. Gure lan egiteko modua oso ezberdina da, beti lan egiten dugu jendearen eskutik, eta espero dut benetan, eta sinetsita nago Euskal Herria Bildu bide horretan determinanteago izango dela. Ikusiko dugu zer gertatzen den eskuinan, baina haien artean badituzte gatazka batzuk, baina ez hori bakarrik, esaten dudan moduan, ez daukate proiektu politikorik Nafarroako. Nik uste dute jende hundizek buruan izanen duela hori, ez? Hautatzen dugunean, nori ematen ari diogun gobernua, nahiz eta modu ez zuzen batean izan, eta kasu honetan, EH Bildu bozkatzeak ekarriko badu gobernu hori errepikatzea,
galdetu du nahi nizun, Laura, jendea handitzi horri kezka sortuko diola, zen errangutea, haizu. Gobernunek, batez ere PSNek eta geroa baik, ez egin dute HT-aren alde, erdizen alde, han zonifikazioa, ez dute gehiegi kritikatu, batez ere PSNek alde egin dute, orduan handitzek errangutea haizu EH Bildu, nola ematen aldiozue gobernua honi? Esan bezala, gobernuan barruan ikusi ditugu pitxadura handiak, hainbeste arlotan, eta gu ez gaude ados neurri askorekin. PSNek eta geroa bai partekatzen dute politika ekonomika bat, proiektu bat, partekatzen dute kolaborazio publiko-pribatuaren entente hori, politika linguistikan ez gaude bat ere ados, baina guk izan ditugu lehentasun batzuk negoziatzeko momentuan, batez ere eskubide sozialetan. Motza geratu direla hainbeste arloetan hori argi dago, baina normalean negoziatzen duzunean orokorrean, normalean aurrekontuetan bai daudela gai asko, gu ez gaudela ados horrekin, baina datorren legegintzaldirako hori izan behar da abiapuntu bat lan egiten jarraitzeko. Eta guk ez dugu partekatzen iraganeko bezalako proiektu horiek AHT gure jarrera horren inguruan oso ezaguna da eta ez dugu batere partekatzen. Baina ematen dute haien artean lehentasuna dela, sutsu defendatzen ari dira horrelako proiektuak. Iraganeko proiektuak ez direla eraginkorrak, badutela eragin handia inguru giroan, guk eskatu genuen moratoria bat, baina ematen du normalean oso bakarri geratzen garela hori bozkatzeko momentuan, beti Izquierda Ezkerrarekin eta Podemosekin, baina haiek lehenesten dute hainbeste proiektuak guretzat kadukoak direla. Hala ere, lan egiten jarraituko dugu beste gehiengoak lortzeko. Bai, azpiegituretako proiektuetan, bai politika linguistikan eta beste gauza batzuetan. Azkeneko galdera bat, orain hain zuzen ere pixkat polemika egon da honekin, eta nik uste dut batez ere EH Bilduko babeslei, babesten zaituztenik eskatuko dien kontu bat da, EArekin, Eusko Alkartasunarekin, egon den tirabira hori, erran dute, Laura, nolabait ere EAko hautagaiak edo EAko arduradunak, pertsonak alboratu dituzuela, EH Bildu. Eusko Alkartasunak izan du gatazka handia, oraindik ez dutela konpondu, eta EH Bilduk ezin du alderdi baten gatazka edo arazo bat konpondu. Hori esan da, guztion artean, prestatu dugu parlamenturako zerrenda, oso zerrenda polita, oso zerrenda potentea, pertsona konprometituak, oso gai, ni oso pozik nago zerrendarekin eta hor dauden pertsonekin, eta zerrenda prestatu da prozeduraren arabera. Euskal Herria Bilduk badauka bere prozedura, bere epeak, eta kasu honetan zerrenda prestatu da ezarritako epean, prozeduraren arabera, eta ez bakarrikorik zerrenda hori berretsi egin da 190 militantziaren 150 baino gehiago, hori oso garrantzitsua da, eta haratago alderdiek esaten dute, alderdiek berek esaten dute, designatzen dute, izendatzen dute nor joango den parlamenturako zerrendan, eta horrela gertatu da. Eta nik espero dut, haien gatazkak edo haien arazoak lehenbailen konpondu ditzatela. Orain bai, azkenekoa, esaldi batean, zergatik da garrantzitsua, legegintzaldi berri honetan, maiatzaren 28-tik aurrera hasiko den legegintzaldi horretan, EH Bilduk indarra izatea.
Nik uste dut Euskal Herria Bilduk oso argi utzi du akordioak iristeko gai garela. Uste dut argi utzi dugula gurekin adosten denean jendeak irabazten duela, zerbitzu publikoak indartsuago ateratzen direla. Nik uste dut argi geratu dela ere eskuinaren politikei aurrera egiteko aukera hoberena garela gu, eta beti herriaren mesedetan lan egiten dugula. Eta lan egiten jarraituko dugu, eta erronka handiak ditugu aurretik datorren legegintzaldirako, baina bide horretan jarraituko dugu. Zerbitzu publikoak indartzeko, osasungintzaren arazoak konpontzeko, hezkuntzaren arazoetan sakontzeko ere, eta politika linguistikak aldatzeko Nafarroan. Eta despopulazioaren kontra lan egiteko ahaleginak egingo ditugu ere. Hori dena, uste dut determinanteago izango garelako, baina beti esaten dudan moduan herritarron mesedetan. Laura Aznal, EH Bilduko hautagaia, zerrendaburua, legegintzaldi berri honetarako, ziklo berri honetarako, ikusiko dugu, berak erraten zuen moduan, zer gertatuko den maiatzaren 28 horretan, herritarrek hitz egin beharko dute. Hementxean, izan dugu gaur plazer handiz, Laura Aznal gurean, guzti hau kontatzen, beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, plazer handia. Zuri, Laura. Hurrengora arte. Goazen orain, Iruñerriko udaletako albistekin. Iruñean un león anda suelto orkestu du udalak bigarren hezkuntzako ikasleek Iruñeko historiari buruz gehiago jakin dezaten. Testua Pedro del Guayo irakaslearen lana da eta Peio Madozen ilustrazioak ditu baitere. Horrez gain hirigintza batzordea lehen zabalguneko hirigintza plan bereziaren behin betiko onarpena osoko bilkurara pasatzea aztertzen ari da. Hiri jardueretako plan bereziak jarduera globala aurre ikusten du ingurune horretan, oiezkoentzat irisgarriagoa eta erosoagoa izan dadin. Eta azkeneko berri batean, Iruñeko udalak Arrotu zentroko LGTB informazioa, eskubide eta partaidetza zerbitzuaren lizitazioa onartu du. Aurrekontua 205.000 eurokoa da, 2 urtetarako kontratu batean, eta urtean 3 luzapen gehiago egiteko aukera dago. Badakizue, gaurkoan xaloan ari gara egiten pixket politikarien inguruko erronda bat, badakizue maiatzaren 28an udal hauteskundeak eta erkidegoetako hauteskundeak izanen ditugu. Oraindik kanpaina ez da hasi ofizialki, hori bi aste lehenago hasten da, baina bada garaia hasteko ezagutzen zein diren herrietako udaletako gobernuko hautagaiak, ze alderdirekin joanen diren, eta nortzuk diren. Gaurko kasuan, berako UPN-ko hautagaia ezagutuko dugu, hautagai berria, beraz, zerrendaburua UPN-en beran. Badakizue, aurreko legegintzaldian Navarrasuma aurkeztu zen, baina koalizio hori, aurtengoan ez da aurkeztuko, bertako alderdiak banaka aurkeztuko dira lehia honetara, eta kasu honetan, UPN-en hautagaia ezagutuko dugu, Josu Igoa, beratarra, 21 urteko gaztea gainera, 21 oraindik, Josu? 22 betea ditu. 22 beteak, arratsaldeon, eta mil esker gurean egoteagatik, Josu. Eskerrik asko, arratsaldeon. Hemen gustatzen zaigu, lehenik eta behin, hautagaiak pertsona bera ezagutzea, iruditzen zaigu garrantzitsua dela, ez? Gero sartuko gara nolabaiteren mami politiko handiagoetan, baina Josu Igoa, nor du? 22 urteko mutil bat, beran jaiua, eta, txikitatik ezin egonak izan ditut ez, eta, behin handitu nahi zenean, zuzenbide karrera
ikasten hasi nuen, eta, bueno, politikarekin baita ere, lotura txiki bat izan dut, ez? Eta nire herriko, alkatetza, hartzeko aukera eman zidaten, eta, onartu nuen, eta, ilusio eta gogotsu nago. Zein dire Josuren zaletasunak, pixka dobe ezagutzeko? Egia da, politika bat ere honez gustatzen zait, minen politikaz gain adibidez automobilgintza honez gustatzen zait. Gero baita ere, euskal dantzak baita ere honez gustatzen zaizkit, dantzare naiz, herriko bestetan beti urtero dantzatu egin dut, eta, azken finean kultura, musika baita ere honez gustatzen zait, batez ere 80. hamarkadako musika, eta baita ere, gaur egungo musikarekin bate ez egintare, zertxo eta ditzen dut baita ere. Beran gainera, kultura musikal aski ezagitez, potentea baduzu, erran dut badugu, aproposa dela horretarako gozatzeko musikaz. Beran abeslari batzuk baditugu, eta, azken finean, kulturalki beran pertsona handiak ez, ateri dire eta ateriko dire baita ere. Musikari ere bai, Josu? Jokin Pinatxo. Zu erran nahi nuen, zure kasuan, ea instrumentoren bat edo jotzen urbiltzen zaren musikara, ez? Ez, baina nire bi arrebak trikitixa jotzen dute, eta batek trikitixa jotzeaz gain baita ere trombona jotzen du. Eta etxean bai. Honetaz gain Josu, badakit bazabiltzala, dagoeneko nolabait ere parte hartzen ez, jendarte zibileko egituretan, instituzioetan, hor ez dakit zehazki nola duen izena egiturak, baina nolabait ere gazteen ez, Nafarroko kontseiluan, konta ikusi pixkat horretaz. Bai, pasaden urtean Nafarroko Gazte Parlamentuan egondu nintzen, eta ja behin urtea bukatu zenean, berriz aurkeztea ez nuen erabaki. Batez ere, burutan nuelako Nafarroko Gazterien Kontseiluan parte hartuko nuelako. Egia arranta azkeneko 2 aste hauetan, lurrikera bat gertatu da ez, Nafarroko Gazterien Kontseiluan, zeren eta, aurtengo Nafarroko Gobernuko aurrekontuetan, aurrekontuaren partidaren zati handi bat kendu digute, eta 85.000 eurokin gauza gutxi egin genezaken, eta kontuan hartuta ehuneko 40 jautsi zigutela. Beraz, gure lan egin beharran ez, kontseilua errestrukturatzeko lanak egin behar izan genituen. Eta, horretaz gain, pertsona bat bota izan beharra genuen, eta, gauza gaizki zegoenez, eta, ja indarri gabe nintzenez, eta, gure presidentea zena, eta bertzekide batzuk, basaden astean, nire demisioa aurkeztu nuen, eta, momentu hauetan ez nago inongo, asoziazio batean, edo, asoziazio zibil batean. Zaude egitura horietan, baina, bai bilizarela, hori erran nahi nuen, ez? Hortxen, eskete politikatik hurbil ere bai, beraz. Bai, eta esperientzia handia lortu dut, eta, jende ezagutu dut, eta, Nafarroaren, edo Nafar guztien ez, izaera hori ez, barneratu dut. Josu, pentsatzen dut egonen direla bi kontu, batez ere beratarrei eta ez bakarrik harrituko diena, lehenik eta behin gaztetasuna, 22 urte. Zer errango zenueke sobera gaztea zarela pentsatzen duen bati? Honeztan gazteak, sorpresa handiak ematen ditugu ez, eta, egia da, ja, 22 urteekin ja, gazte asko karrera bukatzen dutela, eta ja, lan mundura ez joaten direla, eta azken finean, adin batekin ez hasi beharko gara baita ere, gizartean parte hartzen ez, eta baita ere, garrantzitsua da baita ere gazteak, arlo politikoan, dezizioak hartzeko toki izatea ez. Egia da, handiak ez, zarrak erraten digutenak, kontuan hartu barra dugula ez, edo lekzio gisa bezala hartu barra dugula, nion baita ere gazteak ideia hona ditugu, eta batez ere, aukera eman baldin badidate, nik aukera hau ez dut horrutziko, eta probestuko dut ez, jarriko dizkiaten aukera guztiak. Bertze kontua, errango erraten genuena harrituko diona bati baino gehiagori,
UPN-ren autu hori, ez? UPN kokatzen dugu, eta pertzepzio sozialean ere hala da, eskuinaren espektroan. Josu, eskuinekoa zara? A ber, egia erranta, gu, herriko alderdi bat gara. Gu Nafarroako batasuna defendatzen dugun alderdi bat da, Nafarroako sensibilitate guztiak babesten duen alderdia da. Guk hori bai ez dugu inposaketaren aldeko politikak aurrera eramango. Azken finean politika horiek krispazioa edo banaketa sortzen dutelako eta batez ere demokrazia edo askatasunaren kontrako mezuak izango zirelako edo mezuak edo politikak. Eta egia erranda UPNek badituen politikak nik zentro eskuineko alderdi bat bezala konsideratzen dut, eta Nafarroako alderdi handiena da, eta Nafarroan urte honitzetan gobernatu duen alderdia da, eta bere esperientziak edo deno daukagun esperientzia ez da txarra izan, datu onak izan ditugu, bai osasunaren arloan, bai azpegituran arloan eta hezkuntzan eta horrelako gauzetan datu onak lortu ditugu, eta gu baitere gure gestioariez, gure kudeaketari berriz ere Nafarroako gobernura eta herrietara eraman nahi dugu. Ez duzu baloratu herrirako, adibidez alderdiarekin aurkeztea, baduelako presentzia bat eta baitere, nola baitere udal gobernuan lan egiteko aukera? Herrirako taldeak bere independentzia ez, saldu edo defendatu nahi du, beraiek ez, errantzuten bezala, alderdi independiente bat dira, eta ez dute alderdi politiko baten babesa edo alderdi politiko baten aginduak bete behar. Beraz, beraiek askeak dira eta libreak dira beraien ideiak defendatzeko edo horrelakoak egiteko, baita ere herrian eta politika tokiko alderdiak baita ere aurkezteko aukera daukate, eta UPN Nafarroko alderdi erregionalista bat izan da, zentzuzko iruditzen zait aurkeztea eta baita ere herriko alderdi independenteak, baina gu baita ere herria eta Nafarroan pesatzen dugu, eta gu daukaguna abantaila da baita ere Nafarroako instituzioekin kontaktu handiagoa daukagulako, eta erabakiak hartzerakoan edo informazioa edo horrelako gauzak kudeatzerakoan hobeto ateratzeko aukera daukagulako. EH Bildu gehiengo nabaria du, gehiengo absolutua beraren kasuan, gainera urtean dana bat gobernuan. Nola baloratzen duzu EH Bilduren kudeaketa bera herriarentzat? Egia erranda paralisi baten gaude. Gauzak gutxi egin dituzte eta azkeneko aste hauetan ikusi dugu nola hainbat komunikabideetan gauzak saltzen egondu direla. Adibidez, guain hartu dira, adibidez, legiak harrikako pasabide hori gaizki dagoela, eta urte honit izan dituzte pasabide hori konpontzeko denbora, ez? Egia da, gauzak ezin direla segituen egin, minen egia da baita ere, gauzak bere lehentasuna daukatela, eta lau urte hauetan lehentasuna zeukaten gauzak ez dituztela egin. Eta horrela, gauza honitz baita ere, adibidez, uraren aferan, gure ur hornikuntza nahiko txarra da, pasaden udan restrikzio handiak izan genituelako, egia da lehorte bat jasan genuela, mino, arazo handiak izan ditugu, ez? Ez da normala edo, ez da logikoa, lesaka bezalako herri batek ura izatea eta berako herriak urarekin arazo handiak izatea. Eta nik uste dut planak egin beharra direla eta jasotzen dituzten diru laguntzak baita ere arazoa konpontzeko bideratu beharra dela. Josu, aipatzen zenuen, zure hitz batzuk dira, zure deklarazio batzuk, politika suntsitzaileek haserrea eta toki administrazioko herritarren desatxikimendu argia bertzerik ez baitute eragin, erraten zuen. Zerra nahi du politika suntsitzaileak?
Bai, azken finean, estremismoak ez dute herriarekin edo herriaren gehiengoarekin konektatzen. Bera, nik komentatu dizudan bezala, herritarrak daukaten, kezka handiena ez, gestioa da ez, eta, azkeneko 4 urte hauetan, 4 urte eta 9 urteetan baita ere, erran dizudan bezala, paralisi baten egon du gara. Uraren afera ez dute konpondu, gero baita ere mugikortasun plan oker bat abian jarri dute, herria baita ere, enfrentatu dute, eta hori ez da ona. Nik uste dut beran aparkaleku falta gaudela, eta gero baita ere, garbiketa planak eta horrelako gozak, errekaren garbiketak eta mendiaren garbiketak, ez direla, kontuan izan. Eta, salde horrekin, haizten erran dizudan bezala, ez? Azken finean, enfrentamenduak ez direla onak, eta, azken finean, gauzak baita ere konsensuarekin egin beharra dira. Ezin duzu zure ideia, ez? Batez ere herri batean, bertzen gainetikan ipini behar, eta horrekin geratzen naiz. Enfrentamentuak txarra dira. Abiadura handiko trena ez da politika suntsitzaile bat? Nik pentsatzen dut, ekonomia, ekilibrio bat izan barra da, oreka bat izan barra da, ekonomia eta baita ere jasangarritasunarekin. Eta abiadura handiko trenak abantaiak baditu baita ere. Kontuen hartuta, konpetitibidadea galduko genuelako. Gaur egun, Iruñatik Madridera 3 ordu terdi badire. Nafarroan denbora gehiena ez, edo denbora gehienez irauten duen zatia da. Eta bertze zatia abiaduratuko linea edo bide batean joaten da trena. Beraz, etorkizuneko proiektuei baiezkoa ez emango diogu hori bai behin eta beti jasangarritasun hori sigitzen bada edo behinpin betetzen bada. Eta gero, baita ere, Enea 121 errepideko proiektutaz baita ere, aipatzeko, solastu nahiko nuke baita ere. Zeren eta, egia da, Bortziritik edo, Baztanetik ez dugula espero ez, abiadura handiko trena pasatzea. Minen egia da baita ere, gu dugun azpiegitura garrantzitsuena Enea 121 errepidea dela, eta gaur egun egiten ari diren obrak, azken finean nik antzerki bat izango bezala ez konsideratzen dut. Egiten ari diren obrak duela 4 urteko diruarekin egiten ari dira. Egia da 2018ko aurrekontuetako diruarekin zati batzuk egin dituztela, seguraski gaur egun diru publikoarekin, Nafarroko diruarekin obrak jarraitzen egon izanen direla. Nik antzerkitzatez definitzen dut, zeren eta ez dute gauza handirik egin, hau da, makillaje bat izango zen. 2 karril, 2 errail indituzte, bi gehi bat erraileko proiektu daukate, ez dute kilometro askorik eraiki, hau da, egin duten obra hori leheno bazen 2 gehi bataren gainetik egin dute, hau da, makillaje edo, karretera apaindu egin dute, baina ez dute kilometro askorik lortu, ez dute bertze errail bat eraiki. Eta gero baita ere, segurtasunaren aldetik, esi bat jarri dute erdikaldean, txoke frontalak ez ebitatzeko, nien egia da, bertze kalte batzuk sortzen dituzela, eta gaur ikusi dudan situazio bat aipatuko dizut, ambulantzia bat ikusi dut, eta Soraurunetik Ezkabar arte arazoak izan ditu kamioiak aintzintzeko. Kamioiak kunetara ezin delako baztertu, toki tasatua, toki mugatua dagolako, eta horrelako arazoak badire. Eta oraindik obra edo inbertsio handiena egiteko dago, belateko tunelak izango zirenak. Baina Josu, ondizek pentsatuko dute, baina UPN egon zen 2018 arte gobernuan eta ez zuen ezarrekin. Bai, egin zuen. Adibidez, nik da 2001an jaio nintzela, minon, variante berriak egin zituen. Nik dakidanez, Igantzitik Irun arte variante bat egin zuten, Bidezar hortatik ja ez ginen joaten.
obra hortan tunelak egin zituzten, zubiak egin zituzten, kruzeak zauden rotonda baten eginak, nolabait segurtasuna behinpin bermatu zen, edo egia da, seguru karreterak bere arriskuak baditu, minon segurtasun puntu bat eman dezakegu, eta egia arranta azkeneko urte hauetan freno handi bat ikusi dugu azpegituretan, eta gero baita ere mantentze lanetan murrizketa handiak ikusi ditugu. Nik adibide gisa jarri dezakena da, zubien arteko junta horiek lertuak daude, eta honetan eta baita ere karretera erabat urratua dago, eta inbertsio gehiago eskatzen dugu, eta batez ere baita ere mugan bizi gara, eta ekonomia baita ere beharrezkoa da, gure osasun publikoa eta azken zerbitzu publiko guztiak ordaintzeko, eta aukera hau ezin dugu desaprobetxatu, eta gu daukagun kokapen estrategiko hori probestu beharra dugu, nion haiztien erran dizudan bezala, beti jasangarriak izan da. Josu, berara pixket itzulita, aipatzen zenuen, udal baliabideak herriari benetan onura dakarkioten kontuetara bideratzea proposatzen duzu, eta ez batzuen interesetara. Noren interesetaz, ari gara? Bai, adibidez, 14 urte hauetan, 14 milioi euroko aurrekontuak izan dute, dena ez, aurrekontu guztien batura, eta nik ikusi dudanez, udalak baztu herritar guztien ez nahiak edo, erreklamazio handienak ez bete. Adibidez, mobilgintzan ez, mugikortasun plan hortan, adibidez, enfrentamentu bat ez, eman da adibidez, zeren eta bera gila da bera dela, minon beran, Alkaiaga bezalako auzoak ez dira bera konsideratzen, Lesakako auzo bada, minon aldiz, beraien bizia beran egiten dute. Eta adibidez, kotxe aparkatzerakoan eta horrelakoak, herri zentruan bakarrikan, herrian erroldaturik dauden ibilgailuak aparkatu dezakete. Eta kaso hortan, txokeak izan dira, eta gehien hola kaltetuak ateri direnak herriko dendak izan dira, eta gero haizten aipatu didazun bezala, herriako baliabideak batzuei gastatzen den dirua gauza batzuetara bideratzen bada, ez dut erraten korrupzioa dela, hori azken finean akusazio lodia da, minon egia da, adibidez, bestetako programa eta horrelako gauzetan, programa aplikatzerakoan edo, egiterakoan, ez du herri guztiaren ez, nahiak edo, reflejatzen edo horrelako adibideak izango zen ez. Ez dut akusazio bat egiten, nik pentsatzen dut, dirua eraginkorra izaten aldela, eta dirua ez, hobekigo aprobetxatu beharra dela. Kontu gehiago, Josu, aipatzen duzu gainera gazteriaren nolabait ere ahotsa biltzen ere saiatzen zara, ez? Aipatzen genuen, beti gazteen kontuak kudeatu dituzulako hor, kontseilu horretan, gazte parlamentuan. Kasu honetan, berarentzako etxebizitzaren aferak badu garrantzia gazteendako, zer proposatzen dugu kasu horretan? Adibidez, etxebizitza protegitua baitere bultzatu beharra da. Egia da, legegintzaldi aurrekoan, diru batez gordezela berako, eta aurten bukatu dire etxebizitza horiek, eta 8 etxebizitza dire alokairuan, eta beran baden eskari handiagoa da. Beran guain idealista horrelako web horri batean sartzen zara, eta ez duzu ez da etxebizitza batez ikusiko alokairuan. Salmentan agian baton bat, arazo handiak badaude, eta guk etxe bizitza protegituaren aldekoak gara, eta baita ere bada jendia bere etxe bizitza kustuak dituenak, eta baita ere laguntza batzuk eman beharko dira pertsona horiek beraien etxeak ez egokitzeko, eta
incentiboak minen ezin duguna da ez, pertsona bati behartu ez, eta, bueno, behartu bere etxe bizitza lokerin jartzea. Eta, bueno, kasu honetan, beran, etxe bizitza eraikitzeko beharra badago, eraikitzeko eta baita ere, erremodelatzeko, eta gu hortan egonen gara. Etxe bizitza gauza garrantzitsu bada, herriko gazteak ez, herrian gelitzeko. Ze, nik beran ez badut etxe bizitzarik arrautzen, zai izango da nik beran bizila egitea ez. Adibidez, bertzerri batzutan zerbait ere gehiago ikusten aldugu ez, interneten edo, nien egia da, berako kokapen estrategikoa edo, bera Irun ondoan dago ez, eta, eskari handia badago, eta, hor udalak edo administrazioak, zerbait ere egin beharra du. Non eraikiko ziren etxe gehiago? Hori udalaren konpetentzia da, edo, udalak, terrenoak baita ere ikusi beharra ditu, minon beran lur sailak badire guenikan, eta, azkeneko 30 urte hauetan beran etxe bizitzak eraiki dira, eta, planen bitartez, zerbait egin beharko zen, adibidez Kaxerna auzoa ez, hor gaur egungo 8 etxe bizitza protegitu horiek eraiki dire, eta oraindik hor lur sail batzuk badire probisteko, eta baita ere, beti eta intentzioa badenez, intentzio izan da gauzak, gauzei konponbide batzuk, konponbideak arrautu dezazkegu, Josu, aipatzen duzu eta ikuste dut UPN ere, eta baita zuen diskurtsoaren zati handi bat, ez oinarri bat dela, desarrollismoa aipatzen alko genuen horretan, ez? Azpiegitura gehiago egitea, ez? Parking gehiago, kotxendako errepide hobeak, nazional 121 handitzea, abiadura handiko trena, batek baino gehiago pentsatuko du. Hau mundu jasangarri batekin bateratzea nahiko kontu konplikatua da. Azken finean, gauzak baita ere aldatzen dira. Azken finean, adibidez, trenaren arlo edo, afera hori, momentu hauetan, abioia baita ere, abioiaren erabilera baita ere hautsi beharra da, hola bidai gehienak, bidai motxa honitz egiten dira hegazkinez, eta hegazkina oso kutsagarria da, eta kasu honetan, trenaren afera hori, ongi ikusten dugu, berez, energia elektrikoarekin ez mugitzen direlako trenak, eta egia da, gauzak eraikitzeak bere inpaktua daukala, minon beti, muga batzuk errespetatuz ez, eta azken finean, jasangarriak izan barra gara, minon baita ere bizitzeko, gauzak egin barra dira. Adibidez, joela 30 urte edo, Leitzarraneko autobia eraiki zenean, haunitzek, kontrako iritzia bazeukaten, minon gaur egun, ia gidari guztiak Donostira joterakoan hortik joaten dira. Beraz, denak kontrako iritzia daukaten, gero behin eraki denean, denak azpiegitura hori aprobetxatzen dugu. Nik pentsatzen duena, azken finean oreka bat izan barra da, ez dugu ere ez da mundua suntsitu barra, azken finean logikoak izan barra gara, eta beti etorkizunari begira. Bertze gai batekin joteko Josu, handizek pentsatzen dute eta hola lerratzen dute UPN Euskararen kontrako politikak egiten dituela, ez? Bai zonifikazioarekin, dekretuarekin, Euskararen aurkako dekretuarekin, handizek lerratzen dute hori, ez? UPN Euskararekiko mehatxu baten gizan, ez egin nola ikusten duzun hau? Nik ez dut hola konsideratzen, ez dut hola hartzen. UPN gobernuan urte hauniztan egon du da eta Nafarroan Euskara aditzen segitu da. Euskaraz ikasteko nik aukera izan dut eta hola ikusi dut. Eta nik pertsonalki Euskara honiz maite dut, nire alderdian baita ere, pertsona askok hola erran diate, Euskara hizkuntza hitz polita dela, eta ikasteko zaila dela ez, txikitatik ikasi badugu errazagoa dela, haunitzek ikasteko nahia daukatela.
nik kasu honetan gauza batzuk nahi ditut. Guk ez gaude euskararen politizazioaren aldekoak. Euskara azken finean nik kulturarekin lotzen dut. Eta euskara betidanik solastu den hizkuntza bada, gure zonaldean behinpin, eta bueno, nik ikusten dudana ez, nik parlamentu gaztean, ikusi dudan errealitatea ez, Nafarro osotik ez, ibili gara, Nafarroa agitzanitza da. Aniztasuna, errealitatea bada, eta guk ezin duguna da ez, euskara jazerri. Euskara bai, eskaini barra dela, eta nien ezin dena da ez, nolabait, euskara nolabait, politizatu edo behinpin zentroan jarri, eta azken finean, nahi duenak euskara ikasteko aukera dauka, eta baita ere, euskara ikasi ezin izan duten hoiei seinalatzeko ez zaie seinalatu behar, eta hori batzutan hori pasatu da ez, eta nolabait, euskara honiz politizatzen bada, euskara gaizkia deitzen da ez, eta guk euskara defeintzeko aldekoa gara, nion beti bere euskara zentzudunez eta bere bide natural hartuz. Bertze kontu batekin bukatzen joateko, Josu, pentsatzen dut berako jende handitz, ezkerrean, lerratzen dela espektro horretan, baduela Euskal Herriaren, nazio kontzepzio hori, eta jende horizik seguraski kezkatuko dio, haizu, UPN, nik ulertzen dut hori dela zerbait ez espainolista. Beraz, hortik galdetu nahi nizun, kontsideratzen duzu nolabait ere, ez dakit, Nafarroa, Espainia dela hor kokatzen duzu, zer errango zenien beratarrei zentzu horretan? Hombre, realitate bat, Nafarroa Espainia da, eta Euskal Autonomia Erkidegoa baita ere Espainia da. Nafarroa bere garaian, erresumo bat izan zen, nion aldiz, Euskaldunak baita ere, gaztelako erresuman egon duziren, beraz, hor realitate bat bada. Nik pentsatzen dut kultura eta administrazioa banatu egin beharra dela, ezin dela dena nahastu, hori itxusia delako, eta, nik pentsatzen dut kulturak, ez dituela mugarik ez, adibidez, euskara baita ere, Frantzian aditu dezakegu, eta beraien euskalki propioa daukate, eta hori errealitatea bat da, minon nik euskara eta administrazioa nahaztekoaren kontrakoa naiz, ez naiz horren aldekoa. Bukatzeko, Josu, zergatik babestu beharko zuten zure hautagaitza maiatzaren 28 horretan? Nik paralisi horrekin bukatu nahi dudalako, ez? Hastin epatu dizudana. Nire dut, herrirako proiektuak baditut, baita ere, herritarren kezkak baita ere, udaleko plenora eramateko nahia daukatelako, eta baita ere, berako kokapena, gobekigu ustiatzeko unea dela pentsatzen dudalako. Beran, enpresa handiak badire baita ere, lanpostu haunitz sortzen dituzten enpresak, nik uste dut enpresak baita ere, gauzak egiten dituztela, pertsona haunitzei, etorkizuna eskaintzen digutelako, eta adibidez, beran, enpresa haunitz badaude, bai fabrikak eta bai mugetako bentak, eta pertsona haunitzen dako hori salbazio bat izan da. Beraz, bertze alternatiba bat ez eskaintzeko aurkezten naiz, eta nik ez dut soinu egiteko nahia ez, nahiarekin etorri. Egia da bertze batzuk soinu egiteko nahia daukatela, edo herrikitan daudela ez, enfrentamientuak egotia. Nik ez naiz, ni nire buru aurkeztu nuenean ez, komunikabideetan, konstruktibo izateko, animoarekin ez, aurkezten nintzela, azpimarratu nuen, eta hori zanen da nire filosofia ez, nire aktitudia. Josu Igoa, UPN-ko hautagaia, zerrenda burua, berako kasuan, berako hauteskunde lehia horietarko, maiatzaren 28an ikusiko da, beratarrek zer erabakitzen duten, gaurkoan aukera izan dugu bera pixket hobe ezagutzeko, eta bere proposamenak eta bere ideia politikoak hobe ezagutzeko. Beraz, Josu, honekin utziko dugu, eskerrik asko, magazinera etortzeagatik. Plazer bat izan du da.
Hauxen dena eskaintzeko genuena, hemen gaurkoan magazinean, bihar ere, hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.